Bereizgarriak diren spin bat biren duten bi partikulen spin egoera zehazten duen Hamiltondarra ondorengoa da. Beraz, hau da daukagun Hamiltondarra. Hemen ikusten duzue nola S bat biderkaura eskalarra S2 agertzen dala, bakoitzen spinen eragileak izandik, hemen berriro ere, eta hemen S osoaren Z osagai agertzen da. Esaten digute nola hemen agertzen diren G eta B konstanteak positiboak direla. Hasierako aldiunean ondorengo spin egoeran dago sistema. Beraz, plus-minus egoeran dago, hemen agertzen diren plus-minus egoera horiek partikula bakoitzen SZ-aren autofuntzioak izanik. Hau da beraz, daukagun hasierako egoera. Beraz, kasu honetan eskatzen digutena da kalkulatzea zein den S bat vektorearen batezbestekoa denboraren funtzioa. Orduan, hori kalkulatzeko lehenengo eta behin behar duguna hau kalkulatzeko, ze hau azken finean, lehenengo eta behin, S bat vektoreari dagokion eragilea ondorengoa da S bat X osagaiari dagokion eragilea bider I vektore unitarioa gehi S bat I eragilea bider J vektore unitarioa S bat Z eragilea bider K vektore unitarioa. Ez dugu ahaztu behar, hementxek I, J eta K vektore unitarioak ditugula. Hau da, S bat vektorea dugulako. Kasu honetan eskatzen digutena da, vektore honen batezbestekoa da kalkulatu behar dugula eta gainera denboraren funtzioan. Beraz, horretarako behar duguna hau izango dugu berdin, horretarako ezinbestekoa dugu jakitea zein den egoeraren uinfuntzioaren denboraren garapena. Ze horren egoera horretan egindako S vektoreari dagokion eragilaren batezbestekoa izango dugulako vektore horren batezbestekoa denboraren funtzioa. Beraz, horretarako ezinbestekoa dugu lehenengo eta behin kalkulatzea zein den hau, denboraren funtzioan daukagun egoera. Badakigu zein den hasierakoa hauxe dugu. Beraz, guk honen denboraren garapena da guk kalkulatu nahi dugula. Hori nola egiten dugu? Betiko eran. Guk badakigu nola aldatzen diren denboraren funtzioan ze egoerak Hamiltondarren autofuntzioa. Beraz, zer da egin behar duguna? Garatu egin behar dugu hasieran daukagun egoera hori Hamiltondarren autofuntzioetan. Eta orduan, hori daukagunean, badakigu zein den berari Hamiltondarren autofuntzio bakoitzari dagokion denboraren garapena, oda esponentzial hori egokitu eta hori izango dugu daukagun uinfuntzioaren denboraren garapena. Beraz, lehenengo eta behin, ze egin behar dugu, hementxe daukagun Hamiltondar horren autofuntzioak kalkulatu behar ditugu. Baina hori egin baino lehenean itxuan joan gabe, ze, lehenengo eta behin egin genezakena da, hementxe daukagun oinarri honetan, adierazi, baina, bi partikula ditugunez, oinarria, izango, lau osaiko oinarri izango dugu, beraz, Hamiltondarraren adierazpen matriziala kalkulatu genezaken, eta horrekin autofuntzioak eta autobalioak kalkulatu ditzake. Baina, itxuan joan gabe, hau, zeo zer, bai ondorioztatu dezakegu zeo zer horren inguruan. Hemen txelen esan dugunez, hau agertzen da, hemen, bestatetik beste eragi hau herriro agertzen zaigu, eta gero S osoaren Z osagai agertzen da. Hemen txaukagun eragi hori, S bat biderkaura eskalarra S2, horatzen baduzue, hau S osoaren eragilearen funtzioan jarrezakegu. Oda, beti bezala definitzen badugu S osoari dagokion eragilea, hau izan da S bat gehi S2, hau vektorialki adierazita, beraz S vektoreari dagokion eragilean, on S vektorea S osoari dagokion S osoa izan da, orduan honen karratua izango dugu, S karratu izango dugu, S bat gehi S2 karratu. Beraz, hau egiten badugu, daukaguna da S bat karratu, gehi S2 karratu, gehi bi aldiz S bat biderkaura eskalarra S2. Kasu honetan S bat eta S2 trukakorra dinez, bakarrik jartzen duen mentxe bi bider S bat biderkaura eskalarra S2. Eta hemetik, zuzenean, atera dezakigu zein den, S bat biderkaura eskalarra S2-ri dagokion adierazpena. Hoxe dugu berdin, bat biren S karratu minus S bat karratu minus
SB karratu. Hementxe vektoreak azken finean, vektoreak kendu ditzakegu azken finean hementxe izango dugu, bi baten espin osoaren eragiaren karratua, eta hemen gauza bera. Eta gainera, hementxe daukagun bakoitzen espina zehaztua dagoenez, hementxe daukaguna hau izango dugu berdin, H barra karratu S bat bider S bat gehi bat. S bat izan da, partikularekin espinarekin lotutako zenbait kuantikoa bat biren hori. Beraz, hori izango du berdin, H barra karratu, 3H barra karratu, zati lau izango dugu, eta gainera konstantea dugu. Partikulen espina beti bat biren izango dugulako, partikula bakoitzen espina bat biren izango dugulako, eta gauza bera, bi partikulen espina. Ordan, hause dugu berdin, bat biren, S osoa karratu, minus, 3 biren H barra karratu. Hau da, azken finean hemen txakartzen den S bat karratu eta S bi karratu konstanteak digu, eta era honetan adierazin dezakegu. Oso ondo, hori alde batetik eta gero bestatetik, lehen esan dugun bezala, hemen txakartzen dena da, hause da berdin, S osoaren Z osagaia. Beraz, hau kontutan izan da, hemen txaukagun Hamilton-Darrow osoa jar dezakegu S osoaren funtzioan eta SZ-aren funtzioan. Hemen txaukagun adierazpen hause zuzenean aplikatuz eta ordezkatzen badugu S bat biderko eskalarra SB honekin, zuzenean lortu dezakegu hemen txaukagun adierazpen hause. Zuzenean daukagu ondorengoa. Hau da, Hamilton-Darra, dagokion adierazpena ondorengoa dugula. G, zati lau H barra karratu, S berlau, gehi G, zati bi H barra karratu, S berbi, gehi B, zati H barra karratu, SZ. Bueno, eta era honetan adierazita oso lagungarria da. Ze S osoaren funtzioan agertzen denez, orduan horrek esan nahi du, Hamilton-Darren autofuntzioak S osoaren autofuntzioak izango direla. Eta S osoaren autofuntzioak badakigu zeintzuk diren. S osoaren dagokion autofuntzioak ezagutzen ditugu. Eta horiek dira ondorengoak dira. Hauetxek ditugu. Alde batetik, S osoa izan daiteke bat edo 0. Bat izan da, SZ-aren arabera, SZ-arekin lotutako zenbait kuantikoak dira bat, 0 eta minus bat. Beraz, hauek dira S osoaren autofuntzioak. Alde batetik daukagu triplete egoera, eta bestatetik daukagu singlete egoera. Bueno, eta gainera, honekin lotuta daukagu, zuzenean erlazionuta, bakoitzari dagokion Hamilton-Darraren autofuntzioak. Horan ordezkatzen badugu, S karratuarekin jartzen badugu, S karratuaren ordez jartzen badugu, honi dagokion balioa S osoaren autobalioarekin lotuta, eta hause dugu S barra karratu dugu H karratu S bider S gehi bat, eta S bat izan da, orduan hemen izango dugu, bi H barra karratu. Kasu honetan, honen karratua izango dugu, beraz, lau H barra ber lau. Eta S0-ren kasuan, hau 0 izango dugu, eta hau 0 izango dugu. Beraz, hau kontutan izan da, ateratzen zaizkigun Hamilton-Darren autobalioak, olakoak hauek dira, 2G gehi B alde batetik, honi dagokione autobalioa, Hamilton-Darren autobalioa, 2G honi dagokiona, 2G ken B honi dagokiona, eta 0 honi dagokiona. Oso ondo, orduan, ja ezagutzen ditugu zeintzuk diren Hamilton-Darren autofuntzioak, eta oraintxe egin behar duguna da adierazi hasieran daukagun egoera Hamilton-Darren autofuntzioetan. Hasieran daukagun egoera, gora ezagun, hause dugula. Psi T 0 denean, T berdin 0 denean, dugu plus minus egoera. Eta plus minus egoera, goratzen badugu, adierazten badugu, agertzen da bai honetan, honen kasuan, partikula bakoitzen SZ-aren autofuntzioan jarrita,
plus minus egoera agertzen da bai honetan eta beste honetan ere. Hau da, goratzen badugu, bakoitza duen adierazpena ondorengoa dugu. Alde batetik, kenduko dugu hementxe dagoen molestatzen nahi den hirukori, alde batetik daukagu. Bat 0 egoera, dala berdin, bat zati erro bi, plus, minus, gehi, minus, plus. Eta gero bestaldetik, 0,0 hori dagokion adierazpena, ondorengoa dugu, plus, minus, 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 plus. Bueno, hori kontutan izan da, orduan zuzenean, jarrezakegu hementxe daukagune egoera, ondorengo eran. Hauze dugu berdin, pasati erro bi, bat 0, gehi, 0, 0, bezala. Bueno, ja badaukagu, egin dugu, beraz, jarri dugu hasierako egoera, Hamilton-darren autofuntzioen kombinazio lineala bezala, kasu honetan S osoaren autofuntzioen kombinazio lineala, eta oraintxe geratzen zaiguna da hurrengurratza, hau da, hurrengurratza izango izateke kalkulatzea zein den egoera honi dagokion denboraren garapena oso simplea dugu. Ze horretarako bakarrik jarri behar dugu bakoitzari dagokion esponentziala. Eta izango dugu berdin, pasati erro bi, bat 0, hementxe dugu eber minus i autobalio, energia dagokion autobalio, eta kasu honetan honi dagokion autobalioa dugu 2G, beraz 2G zati h barra biderte, gehi, 0, 0, bider esponentziala eber minus i, berari dagokion autobalia 0 izan da, orduan esponentziala hori dugu bat bezala geratzen zaigu. Beraz, jazta, lehenengo urratza lortu dugu. Hau da, egoera honi hasierako egoera honi dagokion denboraren garapena. Agian, segurazki, hau nahi izango dugu, beste erabatean adierazita, baina behintzat da badaukagu lehenengo urratza. Eta oraintxe ja egin dezakegu hurrengoa. Eta hurrengoa dugu S baten, denboraren garapena kalkulatu behar dugu. Eta horretarako kalkulatu behar duguna da S bat X dagokion eragiaren denborarekiko adierazpena, bider I vektor unitarioa, gero S bat iren eragiaren batez bestekoa denboraren funtzioan, bider J vektor unitarioa, beraz, azken finean hementxe hiru ariketa nolabait independenteak ditugu, ze hementxe euskagun eragileak diferenteak direlako, eta hasteko hasiko gara lehenengo honekin, hasiko gara S bat Z-aren batez bestekoa kalkulatzen. Hoi da lehenengoa egingo duguna. Beraz, lehenengoz, kalkulatuko dugu zein den S bat Z-aren denboraren funtzioan batez bestekoa. Erretarako, egin behar duguna da, batakigunez, jarri, hauz izango dugu berdin, ezagutzen dugu zein den uin funtzioen denboraren garapena, hementxe duguna, S bat Z-ari dagokion eragilea, hauz berriro aplikatuko da honen gainean. Bueno, S bat Z ez dauka inolako eraginit bigarren partikularen ezaugarrien gainean. Bakarrik, lehenengo partikularen gainean izango du bere ezaugarriak, bai? Orduan, horretarako interesgarria da, hau jakiteko eta nola aplikatzen den, S bat Z eragilearen, hementxe daukagun egoeran gainean aplikatzerakoan ze emango duen, hobe da, hementxe daukagun oinarri honen ordez, jartzea, S partikula bakoitzen SZ-aren autofuntzioetan jartzea. Hau da, bat 0 egoera hori, dala bat zati erro bi, plus minus gehi minus plus, eta 0,0 bat zati erro bi, plus minus, minus, minus plus, dala, bai? Bueno, hori egiten badugu, eta elkartzen badugu, geratzen zaizkigun koefizienteak, orduan hori jar dezakegu ondorengo forman. Hauze dugu berdin, bat zati bi, lehenengo du plus minus egoera, eta hauze dago biderkatzen eber minus i, bi, g, h bar, i, bi, g, h barra zatitzen dijoa, zati h barra gehi bat,
menteaztu zaigu jartzea, eta gero bestaldetik daukagu gehi minus plus egoera, eta hause dago biderkatzen, hementxe jarriko dugu, azpian jarriko dugu, e ber minus i bi g zati h barra t minus bat, kasu honetan biderkatzen da. Beraz, hause dugu hasierako egoera, baina plus, minus eta minus plus egoeren funtzioan. Eta kasu honetan horrela adierazita, orduan ja errazagoa egiten zaigu, zer ateratzea, kalkulatzea zer emango duen, S bat Z, hementxe daukagun eragi honen gainean aplikatzerakoan. S bat Z honen gainean aplikatzerakoan ematen duena da H barra biren bider egoera hau. Eta honen gainean aplikatzerakoan ematen duena da minus H barra biren bider egoera hau. Beraz, hau kontutan izan da, hementxe daukagun S bat Z egoera honen gainean aplikatzerakoan ematen duena ondorengoa da. H barra zati lau, eber minus i bi g zati h barra bider t, eta hause dugu plus, minus, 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 plus. Alde batetik, eta gero bestaldetik, hementxe daukagu gehi h barra zati lau, beraz, elkartzen ari gara, ekarpen diferente hauek, beste era horretan. Minus, plus. Hau da, daukagu. Elkartu indugu alde batetik esponentzik induanaz, eta gero bestaldetik esponentzialak ez dituen ekarpenak elkartu inditugu. Oso ondo, beraz, ja kalkulatu indugu, hause da daukaguna, eta oraintxe egin behar duguna, akoplatu behar dugu, hementxe daukagun, egoera honekin, non egoera berdinak baditugu, orduan bat geratuko zaigun, eta diferenteak badira, orduan 0 izango dugun ortogonalak direlako. Eta horretarako, hortaz gain baita kontuan izan, egoera hemetik ateratzean biderkadura eskalarra egiterakoan, hemetik agertzen diren esponentzial hauek, konplexu konjugatuak izango direla. Hori kontutan hartzen badugu, ateratzen zaigun adierazpena, hau egiterakoan ondorengoa dugu. Hause dugu berdin, h barra zati lau, eber minus bi i bi g zati h barra t gehi eber i g zati h barra t. Eta hau dugu berdin bestera batean idea direzita h barra biren kosinu bi g zati h barra t. Ja, amaitu dugu. Hau da, lortu duguna adierazpena S bat zetaren batez bestekoa kalkulatzerakoan denboraren funtzioan. Ondo da begiratzea, ateratzen den emaitza esate baterako, erreala dala, erreala izan behar du zer esanik ez, daukogun eragi armitiko dalako, eta gero bestaldetik h barra bire eta minus h barra biren tartean agertzen dala. Hau da, S bat Z kar dezaken balio maksimoa h barra biren dala, eta balio minimoa minus h barra biren dugula, eta tarte horretan dagoela ateratzen zaigu. Eta ondo dago baita ikustea, nola hasieran daukagun S bat Zaren balioa dugula batekoa, ze izatez hori daukagun egoera, nolai bat datorrela alde batetik. S bat Zetak izan behar dituen ezaugarriekin eta gero bestaldetik hasieran ematen diguten baldintzekin. Beraz, ja, kalkulatu dugu S baten batez bestekoaren osagai bat. Goaz urrengo osagaia kalkulatzerakoan, eta hoize dugu adibidez, S bat X-ekin jarraituko dugu, eta hori egiten badugu, lehenengo eta behin, interesantea da, batez ere errezen aplikatzeko, S bat X hori jartzea S bat plus eta S bat minus eragien funtzioan. Eta hoize dugu S bat X, dugu S bat plus eta S bat minus zati bi. Beraz, hori da egin behar duguna. Eta horretarako, interesantea da, gogoratzea zer egiten duen S bat plus eta S bat minus. Orduan, adibidez, S bat plusek aplikatzerakoan, plusekan gainean aplikatzerakoan, honek 0 ematen du. Eta S bat minus, S bat plus, minus eragiaren, egoeran gainean aplikatzerakoan, honek ematen du H barra plus egoera. Eta S bat minus plus egoeren gainean aplikatzerakoan,
h barra minus egoera ematen du, eta gero azkenik s bat minus egoeren gainean aplikatzerako honek 0 ematen du. Bueno, hori kontutan izan da, honek azken finean egiten duena da, batetan edo batetan igo edo batetan jitsi, S bati dagokion egoera. Beraz, gure hasierako egoera nolakoa den kontutan hartzen badugu, esate baterako, egoera honen gainean aplikatzerakoan S bat plus aplikatzerakoan 0 izango dugu. Eta S bat minus aplikatzerakoan minus egoera izango dugu. Eta gero bestatetik hementxe S bat plus aplikatzerakoan plus egoera geratuko zaigu, eta S bat minus aplikatzerakoan plus egoera geratuko zaigu. Orduan, ikusten duzuenez, S bat plus edo S bat minus honen gainean aplikatzerakoan hemetik geratzen zaizkigun egoerak izango dira edo minus egoera edo plus egoera edo minus edo hau da, SZ berdineko egoerak geratuko zaizkigu S bat plus eta S bat minus aplikatzerakoan. Eta, orduan, gero, batez besteko horia egiterakoan, berriro, honenkin biderkadura eskalarra egiterakoan, egoera hauek agertzen direnez, baina plus edo minus egoerak agertzen ez direnez, orduan biderkadura eskalarra zuzenean beti 0 izango dugu. Beraz, hau, 0 izango dugu. Baina ez bakarrik S batek izen batez bestekoa. Era berean, hementxe daukagun S bat I den batez bestekoa denboraren funtzioan baita daukagu, goratzen badugu, S bat plus gehi S bat minus zati bi I dugu. Eta berriro hementxe baldintza berdinean gaude, S bat plus eta S bat minus egiterakoan, orduan plus edo minus egoera geratuko zaizkigu eta biderkadura eskalarra hasiera egoera honen edo denboraren funtzioan daukagun egoera honen gainean biderkadura eskalarra egiterakoan honek ere 0 emango digu. Beraz, bakarrik S den batez bestekoa bakarrik osagai bat bakarra izango dugu eta hori da. Ateratzen zaigun emaitza S baten vektoreari dagokion eragilearen batez bestekoa eta denboraren funtzioan kalkulatuta izango da berdin h barra zati bi kosinu bi g zati h barra t. Eta azkenik amaitu behar dugu, non k vektorea adierazi behar dugu bakarrik z osagaia dugula.